Zandoriaren amaikakoa, Ferron, Valeri, Manini, Mihailovic, Legle, Beron, Bogosian, Franceschetti, Morales, Montella eta Jürgen Klinsmann. Zelaian, onako amaikakoa zelai datuko du, Luis Fernandezek, Imanol Atezaina, Roberto Ríos, Carlos García, Aitor Larrazabal, Iñigo Larraintzar, Josu Rutia, Txomi Nagore eta Mikel Laza, Javi González, Bitor Alkiza eta Isma Urzaiz, ordezkoen aukian Valencia, Huegun Goiko Etxea, La Cruz, Bermejo, Joseba Etxeberria eta Gaizka Garitano. Baran, zelaia, zelai lerroa, aipatzen zegun Pedro Mari Goiko Etxeak, eta horrez gainera esan beharko genetan ikonizagoen aukera hori, Vincenzo Montella zuzenean kanpora, jaurti du. Fizikoki eta lukari da okionez behintzaten nahiko berdintxuak dira. Franceschetik, Vincenzo Montellari konzagunarea barnea, losondo, Imanol Etxeberria. Aukera zora garri izan zuhor Vincenzo Montella. Ba, aukerak egiten, eh? Ozaiz, Carlos García eta... Osondo, Ima Ozaiz! Eta barrura, barrura bidali du baloia Roberto Ríos, eko egin du Atletikek. Lehen zatiko amazortzi garren minutuan, lehen dabiziko korner, zaurtik eta horretan, errematea. Lendabizi Isma Urzaizena izan da oso ondo atera du Fabrizio Ferronek, baina antxe zegoen Roberto Ríos lurretik baloi hori ate barrura bidaltzeko. Egia zan, orain partidotan Ismael Urzaizek ia jokatu ez duen, eh? Agian ez duen ezagutuko minuto. Bai, Pedro Mari, badirudi arazoak ditugula, Pedro Mariko ikuetxeakure lankideekin. Zera esaten ari nintzen, azkenengo bi partiduak ikusi zituela esan zigun atzo menotik, bi partiduetan Urzaizek ia ez du batre jokatut, agian ez duen ezagutuko. Bai, gertatzen dena da... Orain ezagutzen du, ez? Bai, ezagutu, nik ustean lehen ere ezagutu guztula, baina bueno, hor markaketak finkatuta zauden, baina markaketa horiek... Ba, ez dira honak izan, hobeto jokatu dute bai Urzaizek eta bai Ríos jokaldi hori, ez? Dari beste etor, minik behar du batetik, aprobetsatu behar du hori. Kornera atera horretik izaten egin jena, ba, Urzaizek, Alo Garziak eta Ríosek, Roberto Ríosek, minio hundi egin behar ematen duelako. Aitor Larrazabalek atera du falta, luze, hor da paloi horren bila Isma Urzaiz, bertan geratu zaio Javi González ikus dezagon, rari trebea da, jaurti, eta Ferronen ezkerraldetik kanpora bidali. Ezaten egin zaio, nabizu bat zabaltzeko gehiago erasoa jokatzen egin egin taldea. Baloi luze abantaila osoa du Iñigo Larraintzarreko rurruntzeko eskuaz batu! Azerrolako gelditu egin du Imanol Etxeberria! Azerrolako gelditu aukera zora garri izan du berri honet, Zandoriak berdinketa dut. Onak dira, baina nahiko motelak, nahiko lentoak, eh? Bai, ala dira, movimentu oso motela dituzte, eta gero Urzaizek min egiten du, beti baloi honak usten ditulako, ez? Da hor, Javi González... Azkarra denak izan hori da, Vincenzo Montella! Kanpora bidali du, gehiegi gurutzatu du baloia! Jürgen Klinsmann, borrokan Carlos Garciarekin ikonezagun, Roberto Ríos ekorrundu, eta baloia kanpora, bidali du Valeri. Taldea pixka bat, konponduko luka entrenatzaileak, biharrengo zati honen hasieran, eta hobeto jokatu bat ez ere baloia, ez? Ez du gehiagi ilusatu lehen zatioa Amez Kakar Turkiarrak, minutu bat baino zertxo bait gutxiago, marka joan jaunandreok, utz eta batekoa, itxaro pentsu, zalantzari gabe, Iñigo Larraintzar, baloia arearaz, Urzaizen errebateaz, Fabrizio Ferronek arrabatu. Taldeak, esperientzia handiko gizona, ikon dezago falta jaurtik eta hori inolako ondorio digabe. Jaurti duena Beron, Imanol Etxeberriak arrabatu du. Bendea zerre Jürgen Klinsmannekin, Bitor Alkiza. Baloia Mario Bermejo lentzat, honek ezker aldenaz, Mikel Aza lentzat, etxegoen jokoz kanpoko pozitioa legorretakoa, ikon ezagun, erdiratu bigarren zuton edaz, ederki Iñigo Larraintzarrak eta bigarrena! Bigarren gola egindu, Iñigo Larraintzarrak Benito Pilebaninen egin zuen bezalatxe, atzeazetik ailegatu, eta sekulako gola egindu, jokalari Nafarrak, Zandoriak utz, Atletikek bi, bigarren zatiko, amasei garre minutuan. Nire inguruan daudenetatik, batek ere ez du lortzen hemen zegartatzen ari dan. Bueno, gertatzen ari da, atentik bere aukera horiek aprobetsatzen ari dela, ez? Horazian mantentzen da, azotan ematen du gaina esinean, baina bateratzen denean oin bezala,
Ba oso ondo, ez? Oso ondo jokaldia bigaleko atzelariak. Eta Larraintzar golak sartzen espezialista bihurtzen ari da. Eta gainera buru, honelako antzerako bat, sartu zuen ustuz iaz, Logroñezen aurka izan zela, bigarren zutenean buruz errematatuz. Eta beste bat buruz Betisen aurka. Ezin izan du honek erdiratu, oso ondo Karlo Garzia. Beronen erdirak eta orain bai bigarren zutoinera, Tobalierik buruz zigutu, Klinsmann, Katora! Ateko zakea izango da, aurrean topatu du. Jurgen Klinsmannek, Roberto Riosen oztopoa nahiko izan dela, zer esan galditzeko. Mario Bermejo kera mandu du baloia, area barrean jadanik bitxorralkiza, Bermejo berak jarraitzen du. Zuzenean jaurti eta kanbora lanketa gainetik. Aitor Larrazalek buruz zigutu eta Goikoetxeak urrundu. Txomin agore borrokan, Dikio kikutu, eta lehen Bogosianena izan da, hogeita zortzigarren minutuan. Gutxo horren ondorioz, ez dute asmatu paloia urruntzen, eta hortxe geratu zaila azkenean topatu du paloi hori lehen Bogosianek, ez duen inor hor inguruan, jaurti du berren. Eta parola bidalido. Orain arte falta izan duten zuertea, izan dute rebote horretan Sandoriako. Bai, ez dute asmatu urruntzen, baloia Atletik ekoek, eta nik usten detor pixkat hori izkatzen genuen, ez, konzentrazio oso zoratzeko neurri hortan, markagailoak imai, baina, bueno, etorri da. Mihailovic, Jugoslaviarrak zakonean, Montela area barnean, ikundu zagon, aukera izan ezak esan dugu Tobal Jelik, oso da Roberto Rios, ez da inolako penalti ikizan hor. Ez da inolako penalti ikizan hor. Iakilegia da, ez? Berri ere Atletik eperreskuratu du, eta orantxe bai. Orain bai, amaitu da Norgeiagoka, eta sekulako garaipen alortu du, garaipen benetan garrantzitsua, Atletikek, Genoako Luigi Ferrari futbol zelai honetan, Sandoriak bat, Atletikek bi, utz eta bi izan da aurretik markagailuan, azkenean gol bat jaso du, zaila zen golik ez jasotzea egoera honetan, baina emaitza zoragarria. Bai, emaitza zoragarria izan da. Eta hoien poza, eta, no, jo, hoien ez dute ez alperrikan egin, ama bosturduko bidai hori. Hori zaten joan ez, eskertu behar zaie torri dira nahi, ba, taldearekin egotea, sekulako garaipena taldeak behar jentzako bat ez ere, denantzako da, baina honea torri jentzako da gehiago, ba, batez ere autobus ez torri dian jokalegi o zaletu dientzako eta nik usten dute merezita lortu dutela. Horrekin ez dugu zango kanporak eta irabazita honik, badako italiarrak badakitela etxetik hanpa jokatzen, baina garrantzitzua da italiarrak biren diferentzia hartu beharko dutela, edo gutxi ere ziru golein beharko dituzte, eta hori zaman zen iru gole egitea oso zaila izango da. Jarraitu beharko dute lanean, momentuz, kanporak eta hori bideratuta dute, ondo bideratuta gainera ere, eta gero, Sanmameseko partidaren zei baino, Sanmamesen beste jokalari batek gehiago jokatuko duz, saletuak eta jendeak.